32. ipuina, eskua, oinak eta zabela. Eskuak eta oinak elkar harturik ekin zioten zabelari esanaz. O lagun gaiztoa, gure behar eta nekearekin daramatzazu egun gozatzuak. Azetzen zara jan eta danaz gure irabaziak. Oinekin goaz zorora, esku eta oinekin laiatzen da. Mahastiak ardorik emango badute ezin dute eskuen neke handigabe. Aldi askotan beso guztiak adikatu behar dute. Zenbat bider oinez bide luzeak egin behar dira zerbait irabazteko? Zuk, zabel gaiztoa, daramatzazu zure barrunbera gure neke eta izerdi guztien irabaziak, ogia, ardoa eta zer ez? Eta azetzen ote zara beti gure irabazial guztiekin? Guretzat ez dago nekea baizik. Ez dugu ezer jaten. Alaba da, ikasi behar duzu behargintzaren bat zer jan izateko. Erabaki dugu guk, ez beharrik egitea zuretzat. Erantzun zien zabelak. Ez arren horrelako asmotxarrik hartu. Ez dakizuenik ezin ezer irabazi dezakedala? Ze behargintza ikasiko dut? Asko zor dizuet, egia da. Egin duzue beharra niretzat. Ordea, zuek partil izan oizarete. Nire barrunbera datorrena ez da guztia bertan gelditzen. Niretzat behar dudana gorde, alferdena bota, eta zuen gana igarotzen da bizi eta sendagaia. Nik jaten ez badut, nola zuek bizi, nola behar egin. Elkarri behar diogu lagundu, bada etxe batekoak gera.